Kaixo egunon, gaur Euskal Herria Bilduren izenean balorazio bat egin behar dugu Bizkaian udal finanziazioarekin gertatzen ari denaz. Deno dakigu aurten Bizkaiko udalek foru aldunditik jasotzen duten diru kopurua murriztu egin dela. Bi iturri daude, finanziazio hori bideratzeko, alde batetik udalkutxa eta beste aldetik gizarte zerbitzuetako funtsa. Bietan murriztu egin dira bideratzen diren kantitateak, eta beraz, udalek baliabide ekonomiko gutxiago izango dute aurten. Finanziazio horrek, finanziazio eza honek edo falta honek behartzen gaitu hausnarketa bat egitera. Lehenengoz eta behin esan behar dugu udale jasotzen duten finanziazioa egituralki beraien beharren eta gaitasunen azpitik dagoela. Gero eta konpetentzia gehiago daude udaletan, baina finanziazioa ez da hazi era proportzional batean. Beraz, egiturazko finanziazio defizit baten aurrean eta egiturazko neurriak eskatu beharko genituzke hori konpontzeko. Udal finanziazioa hobetu egin behar da. Toki erakundeen EAEko legeak haunditzen zituen udalek zeuzkaten funtzioak eta eskuduntzak. Eta hori positiboa da, Euskal Herria Bilduk bere garaian bultzatu egin zuen. Udalak hiritarrongandik gertuen dauden instituzioak direlako eta erintasunez eta ezagupenaz erantzun aldizkiote pertsonek dauzkaten arazoei. Baina horrekin batera, eskuduntzen hazkundeekin batera, etorri behar da finanziazio baldintzen hobekuntza ere, eta hori zoritxarrez ez da gertatu.